Titin eman ez, botea guaine, oso urruti jarrik. Oso urruti, bederatzi den, jodo. Eta Tarte bikaine. Ederra benetan. Titin, txokoan ederki. Zorragarria, goin bere txaloak. Eharra esan dut, tantoa. Ormabikoa Titinek, jaso eugik, sotamanoa orain Titinek, zezeaga, badu tokia eta denbora, ondo. Ederra benetan, urdinen lehen da biziko tanto hau. Berna, bildu nolabait. Eaman Etxanizek, txoko handeja da Titinek, txostegin da eta tanto. Haze tanto ikusten ari gehan. Ikaragarria. Ederki. Zoragarria izan da, hori da engainatzea. Eta irutzarritu gainea, zola zeatik. Gantxoa ez du gurutzatu Titinek, bolea, eraman una nuen. Ederra benetan, ikuskarria. Eta jende azutik txaloka. Gurutzatu hanketara. Haze pelota jaso una, Bolea, eraman hori ere Imarrek. Hau ez, ederra tantoa Titinen azkenengo hau. Azte kitxilota jaso izkion aurretik Aimar Olaizolak. Ikaragarria. Gastatu egin du, ezkutatu. Hau, egunkarietan ez duzu irakurri, baina orain badakizue. Ormabikoa ederra. Jaso Asierrek. Ederra tantoa Titinena. Ikaragarria izan da Titinen azkenengo gantxo. Ormabikoa Titinek, hau etzaio nahi bezala irten. Orain txokoan, harrapatu Asierrek. Txokoan berriz ere, nahi duena egiten ari da Treziotarra. Urrutitik oso Titin eta ikaragarrizko gantxoa atera du. Ikaragarria. Nundi sartu den ikusi duzu, Txokoan utzi Titinek, harrapatu Kapellanek, berari tira dio eta tanto. 18-20. Ondo defensa Aimar, pilota Titinentzat. Jaso hori errestik. Eta ona, barruan izan da Titinen, ezker gantxo hori. Titinek txokoan nola engainatu du, posturaz. Jaso Imazek, Titinentzat beste aukera bat, ederra. Eugik, bolea zabalera nahita. Orain sotamanoa, zenbat errekurtso dituen mutilonek. Gainean da, txokoan ederki. Nola mugitu du, Txokoan, Ormabikoa. Bertara Titinek. Ormabikoa eta tanto. Ederra. Titinen ezkerrairea, jaso goinik, etzen erresa. Ormabikoa eta tanto. Zoragarria izan da. Titinen ezkerrairea, jaso Etxanizek. Ormabikoa boleaz, eraman hori ere Etxanizek. Ormabiko xelebre egin du Titinek, atzera, eta lasak ezin. Baina atze tanto ikusi duen orain ere, Josen. Nazie, multue, polike. Gantxo bikaina Etxanizek. Keinu orain, lasak ez du behar bezala aprobetxatu. Hau ere ez,
Azze eta Titinek atzera eta tanto. Azze pilota jaso duen Goñi. Atzeraka etorrita, bikaina. Baina gero Titinek bukatu duen hau zoragarria izan da. Gantxoa jaso hori ere. Sotamanoa orain noraino. Ongi, Imaz. Gantxo ikaragarria. 11-8. Tanto zoragarria izan da. Zezeagari pilota txar bat kendu dio eta gainera tanto amenperatzen Titin bera hasi da. Bolea eta txost. Erra tantoa. Zer nolako lanak egin dituen orain ere. Asierren gantxoa. Ormabikoa Titinek eta tanto. Hace tantoa induna, hace tantoa. Dispareta, ikaragarria. Hace tanto induna, Atzera Titinek ez da derra. Baina, Zezeagak, eta Arra, tanto. Zoragarria beste behin. Pelotak aguztiko nahi izan dituk, Ireki Titinek botez. Zer da hori, antxezioan, Arrimatu gainera, xalak izango du aukera. Txoko handeja da, Titinek harrapatu eta zer egin du orain ere. Utsalak, Ormabiak Titinek. Hori ere bai, jaso Fernando Goñik Ormabiak eta tanto. Ikaragarriak egiten. Eutsi Fernando. Eta Titinen gantxoa ikaragarria. Oinoi ipurdi ateratzeko modukoa. Alaix izan dut bai. Urrutiti haze ziztu nahi ateratzen baina eskutik. Ezker zeharra bikaina. Txokoan luze orain. Txokoan Titinek ere zoragarria. Zertzen hau. Gantxoa. Zabalean luze ederra. Zoragarria. Hau ere zoragarria izan da. Titinek txokoan utzi. Hori ere jaso. Haze bi pilota eraman dituen. Hori gainera harrapatu eta atzera Agirrek ezin. Aso, Titin. Txokoan erki. Abiatu ezin Agirrek. Urrutitik zer egin duen Titinek. Lau kuadrotik ezker hormaren ondoan sartu eta nola gurutzatu duen. Txokora tirapuk. Jaso Titinek. Ormabiak. Txokora eta tanto. Ederra huen Augusto. Ederra huen. Ikeragarri izan dut. Artekariak ere txalokari dira. Ze pelota altxau, ze pelota garrapatu, ze defensa gutxiu, atzeneko dejada hoi, doktorea izan dut. Oraindik ere gorri aldago, Urrutitik, baina ikaragarria izan da gantxo hau. Zertzen hau. Titinen gantxoa ederra, eraman Pablo Gori ere, bila tortitin ederra. Zoragarria. Haze tantoa. Zoragarria izan da. Haze amaiera eman duen Titinek partidari. Tantoa ikeragarri izan dut berriz. Zoragarria. Ino. Nondik, Ze ezker gantxo, no, barru egin zio gainea eta nik uste atzenen behartuta hartula, baina izkutatu nik. Ederra. Hor beti oso postu zailen.
Berari da brillurik handien erakusten eta orain bai. Oraingoan errematez zoragarria eskaini digu Triziotarrak. Behartu egin behar du Patxi Ruizek eta orain arte ez du inor behartu. Eta Titinek zoragarri utzi du. Hobeto usterik ez dago. Antxoa Titinek, Txokora orain, ederki. Txokora, zoragarri. Martinez de Irujok bolea zerantzun dio Titinen sakeari eta honek ondoren zer egin duen. Ez du ondo utzi dejada Irujok, Titinentzat paregareko aukera eta ez du barkatu. 10-9 kontrapausoan harrapatu du Martinez de Irujok eta aurretik Titini dira urdinak. Titinen gantxoa ederra. Atzera Triziotarrak. Zoragarria. Hori da jokatzea. Gantxoa. Sotamano indartsua. Eta orain aukera. Zoragarri. Berak egin du dena. Titinen gantxoa, jaso Irujok. Augusto. Gurutzatu zatzeratu du, eraman lasak. Beho daiola. Hori ere eskatu dio, baina ezin. Ezker Orman erori eginda pilota hori eta ezin jaso Oskarrek. Ederra izan da. Titinen Sotomanoa. Hemen da Galdakostarra. Pilota erra hukau, Bai, nahi gehi da bizar. Eta azze ezker gantxoa Titinena, doktorea izan da. Ormabiak, Irujo garrapatu eta txokoan jokaldia, bien tartera naita Titinek. Gainean. Hau ere bai, Pello. Hori ere gainean. Titinek, Ormabiak ezkerrez eta tanto. Azze intzea ikusi dugu. Titin Sotamano. Ormabia, bengoetxea zabalean deja da eta tanto. Zerri izan da. Ormabikoa etzen batxarra. Arri, Ormabikoa Titinek oso arro, baina oso zabalera doa hori. Eraman olabait atzera Titinek. Otxandorena hemen dator. Botiboleaz. Eraman. Eta azkenean Titinek dira. Boleaz Titin. Jaso Pablok eta ireki. Bildu ederki moztutakoa. Bildu ez, moztu indarra handiz. Gutxi galtzea eta irabazteko oso ondo gatu behar zeukea. Zain dutitu. Eraman, lehenbizikoan berasaluzek, Titinek txokoan goxo dokore. Nola markatu duen, Txokora oso ongi engainatu, zoragarria izan da. Apart, doktore indakoa izan dek. Zoragarria izan da. Ireki Titinek. Txokoan harrapatu oinatzek. Txokora berriz ere biurri, ireki oinatzek, Txokora berriz Titinek. Haze tikitaka, ederra. Behin eta berriz Txokora. Azkenengo horretan Ormabikoa joko ziola uste izan du bengoetxeak. Eta Titin zarrak erabat engainatu du. Ezker zeharra, jaso Titinek. Zabalean, eraman Titinek. Gantxoa, jaso Titinek. Ezkerra irea atzera, boleak adalatza zubietak. Txokoan uzten hasi da Irujo eta txapara joan zaio. Berak agindu du tanto honetan eta defentsan lan latza egin behar izan dute urdinek, Titinek bereziki. Ederra benetan. Nola markatu duen. Ze tanto ez duen, Bai, Titinek. Ikeragarri izan dek. Berriz ere jaitsi oso ongi, eraman Titinek, Pablo.
Hor ere keinu, Ikeragarria ideke, keinu asko ikera ideke. Baina lekutan zegoen. Eta gero Titinek tantoa. Aitorrek berari moztu ondo Aimar. Titin. Jaso nolabait. Aitorrek ere bai Zabaletik. Keinu. Hori ere jaso Titinek. Ze tanto ikusten ari gara. Hirugarrena boleaz jaso Titinek bere lekura doa. Orain Aitorrek boleaz, eraman Aitorrek ere. Txokora, jaso Titinek eta ireki. Orain berak bolea jo, eta gainera berak bukatu tantoa. Zer izan da? Ikaragarria. Hace tanto, Indena, hace tantoa. Ez sinestekoa izan da.